Egunon, gaur, ugal aparatu ikusiko dugu. Ugal aparatu beharrezkoa da horrengo belaunaldian gu bezalako individuak sortu ahal izateko. Gure espezian, sexu bi daude badakizuek gizonak eta emakumezkoak desberdinak garela. Desberdintasun fiziko horiek ez dira bakarrik ugaltze organoarenak. Badaude ere beste bigarren mailako ezaugarri batzuk bereiztu egiten gaituztenak. Eta suposatzen dut dakizuela zeintzuk diren. Ikus ditzagun lehen mailako ezaugarri horiek. Kanpotik hasitzen, babesten barne organoak badaude espaina handiak, hoien barnekaldean egongo lirateke espain txikiak eta hoiek aurrekaldean elkartu egiten diren tokian organo sentikorra egongo litzateke, klitoria. Gero badago vagina oso elastikoa da. Gero badago ume tokia, hemen dagoena, umetokiaren hasiera vaginarekin kontaktuan badago umetoki lepoa eta bere barnekaldeko epitelioa endometrio deitzen da. Neko epitelio berezia da, bertan tinkatu behar delako obulu ernaldua. Gero badaude falopion trompak, iletxoak dituena barruan, nolan obuluak bultzatzeko, eta hemen egongo lirateke obulu tegiak. Bai, bertan obuluak sortuko ziren eta. Gizonezkoen ugala organoak hauek izango lirateke, hasitze barrabiletatik, barrabiletan espermatozoideak sortzen dira, baina badakizu espermatozoideak bustantxo badaukatela. Bueno, bustantxo hori amaitzen da eratzen gune hauetan epididimo deitzen dena. Gero hortik ataratzen da odi luze bat, hori odi diferentea da. Odi diferente hori bat egiten da azkenean uretrarekin. Eta alboetan baditu beste semen besikula batzuk. Bertan, semen likidoa sortzen da. Gero, elkartu egiten den toki honetan uretrarekin badago prostata. Prostatan beste likido bat sortzen da, likido prostatikoa. Eta likido honi esker espermatozoideak gai dira vagina eta uretraren azidotasuna gainditzeko. Hain zuzen be, semenaren osagaiek izango lirateke espermatozoideak, semen likidoa eta likido prostatikoa. Gero badago sakilaren barnean bereiztu egingo lirateke prepuzioa, azaltzu hori babestu egiten duena eta atzeragarria dana, eta muturrak glanda ditzen dena. Baditu gune batzueko lan odolaz bete egiten direnak erekzioa albidetu alizateko, eta bere barnean uretra doa. Amaitzeko eskrotoa aipatu beharko genuke, barrabilako lan gorputzaren kanpoaldea mantendu egiten dutenak, espermatozoideak era daitezen, gorputzeko temperatura baino pizkat freskoago egon behar direlako. Ikus ditzagun orain, emakumeen ziklo hormonala. Bertan, bi hormona sortzen dira badakizu gutxi gora behera, hogeita sortzi bat egun nola iroten duela ziklo hormonala. Bueno, lehenengo fasean, estrogenoak hasten dira sortzen, eta estrogeno maila gorena denean, gutxi gora behera, orduan gertatzen da ovulazioa. Hain zuzen be, estrogenoak eragiten du ovulazioa. Behin hori gertada gero estrogeno maila jaitsi egiten da eta momentu horretatik aurrera hasiko da progesterona beste hormona sortzen. Beste hormona horren maila egotzen den neurrian umetokaren barnean dagoen epitelio ehun berezi hori endometrioa oso odolestatuta dagoena handitzen loditzen joango da. Suposatzen da fekundazio gertatzen bada obulo ernaldua jaso ahal izateko. Baina zikloa amaitzen duan neurrian ez badagertatu ernalketa, hormona bien maila jeitzi egiten da eta horren ondorioz endometrio hau endekatu egingo da, degeneratu egingo da eta horren ondorioz izango da hilerokoa, ziklo berri bat hasiko duena. Ikus dezagun detaile gehiago. Hau, izatez, obulutegi bada, baina oso handituta. Eta orduan hemen agertzen dira, etorkizunean obuluak izango diren zelula berezia, kolako bilgune baten batuta, horiek folikulak deitzen dira. Bueno, bagutxe gora bera, hilean behin horrelako bat hasiko da garatzen.
Eta zer gertatzen da horretan? Ba, hain zuzen be, estrogeno maila igotzen den neurrian, folikulu hori handitzen, handitzen eta garatzen joango da. Eta bere barnean obulua heltzen joango da. Ba, gutxe gora behera, hamalau egun pasata gero, obulu hori ja prez dago, kasu horretan folikulu erraldoi hori bat egiten da kanpoalderekin eta bere barruan zeukan obulua kanpora joango da. Horren ondorioz, gelditzen den folikulu ondar hori eraldatu egiten da gorputz luteoa edo horia bihurtzen da eta hain zuzen be honek sortuko du progesterona. Eta progesterona esan dugun bezala aldaketak eraingo ditu umetokian, hemen badaukagu umetokia, eta hau izango litzateke endometrio da, endometrio hau garatzea joango da. Bueno, gutxi gora bera, ovulazioa gertatzen den unetik, hau da, ovulua kanpora ateratzen den momentu berriro endometriora llegatzen den arte, ba gutxi gora bera, aste bete pasatzen da, kontutan hartu ovulua ezin dela mugitu, eta mugitu ahal izango da, barruan dauden zilioi esker horiek bultzata llegatuko dalako. Eta suposatzen da, denbora tarte horretan fekundazioa hartatu bada, ja ernalduta eta ja zelula bat ez, zelula multzoa izango da, zeia zatitzen hasiko da sortu dan zigotua, espermatozoide ovuloarekin batu eta gero sortzen dana, eta orduan hori zelula multzo hori endometriora llegatzean ja bertan implantatu da embrioiaren fasea aurrera joaten hasiko da. YouTubeko bideo honetan ikusi ahal izango dugu zelan gertatzen den ejakulazioaren hasiera-hasieratik embrioia nola joango dan garatzen fetua sortu artean. Embrioiaren fasea izango litzateke ordonaldearen lehenengo helena, lehenengo hiru hilabeteak, eta fetua izango litzatekea azkenengo sei hilabeteak. Eta amaitzean zelan da jaio eingo da ume berria.